Yolanda Barzinak ukatu egin du, denen ahotan den zurrumurrua. Kongresua galdu ezkero, hauteskundeak aurreratzearekin mehatxatu dituela alderdikideak. De haber hecho yo ninguna amenaza de ningún Mehatxua tipo a ukatu nadie. Yo eta lo que gobernuaren estaba explicando aulezia onartu du. está débil por una serie de circunstancias y que el hecho de que haya otra candidatura debilita más. Gobernua beste hautagaitza batek ahultzen duela dio, Nafarroako kutxaren afera eta dieta bikoitz eta hirukoitzez gain. Unión de Navarro no va a renovar única y exclusivamente sus cargos, sino también sus ideas. Alberto Catalán, UPNren kongresura hautagai berriztatzaile bezala aurkeztu da. Nafarroako kutxatik hainbat dieta jasoarren ez baitira Yolanda Barzinak kobratu dituen adinakoak. Bera ez da ezkutuko batzorde iraunkorreko kide izan. Kutxako bere jarduera agerikoa izan da. Ganas de renovar de verdad nuestro partido, que lo necesita, ¿eh? Si usted gana el Congreso, ¿apoyará a la presidenta como...? Hombre, por supuesto que sí. UPNeko presidentzia lortzen badu, gobernagarritasunaren izenean sozialistengana hurbiltzeko asmoa agertu du. Barzinak gobernutik bota zituen sozialistengana.